albistegi automatiko bat, 40 kanal edo sekziorekin, eta automatikoki elikatzen dena gehien partekatzen diren esteka eta notiziekin. Eta saiatzen gara, informazio andana hori nolabait ordenatzen. EITB-rentzat txio ere sortu zuten hemen, Twitterren oinarritutako beste zenbait aplikazioaren artean. Orain Niagarrank dakarte gaztelaniaz Espainiarako. Bihar akaso Latinoamerikara egingo dute jauzi edo bertsio katalana plazaratuko dute. Niagarrankek orain 300.000 Twitterlariri jarraitzen dien softwarezko robota du oinarri. Horietatik 1% ere ez da pasatuko, edo hortxe pasatuko da azkenean argitaratzera. Informazio asko landu behar da, denbora errealean, azkar eta horrek makina aldetik eta programa aldetik ere kapazitate desentea eskatzen du. Albistegi automatikoa euskaraz ere bazegoen lehendik, Eibarko enpresa beronek sortua. Sustatu.comen pilotu automatikoa deitu izan diogun atal bat, eta euskaratik abiatu den produktua dela ere esan dezakegu. Edonoren tweetak ez dira hautatzen, adituenak automatikoki antzemateko modua topatu dute euskal ingeniario. Nobedadea guk uste hortik datorkigula guri eta hori dela gure bereizgarria.